Lagunaro EPSV-ko bidaiariaren dekalogoa. Atzerrira joan behar duzu? Dakizunez, atzerrira joaten zarenean Lagunaro EPSV-k osasun laguntza eskaintzen dizu IMA Iberika asistentziaren bitartez desplazamenduaren arrazoia edozein dela ere. Baina, badakizu nola prestatu zure bidaia profesionala eta zer egin osasun laguntza behar baduzu? Beti gomendatzen dugu zuhurra izateko. Horretarako, zure bidaia seguruago egiteko eta inoiz ez dakigunez zer gerta daitekeen, Lagunaro EPSV-ko bidaiariaren dekalogoa. Ez da ahaztu zure Europako osasun txartela eraman behar duzula Europar Batasunera, Europako esparru ekonomikora eta Suitzara joateko. Gizarte segurantzaren webgunean eska dezakezu. Osasun laguntza behar baduzu, jarri harremanetan IMA Iberikarekin. Horregatik harremanetarako, deitu zure Lagunaro txartelaren atzeko aldean dagoen telefonora. Eman zure izena eta onuradun zenbakia. IMA Iberika asistentziak osasun etxerik egokienera bideratuko du zure kasua eta jarraitu beharreko urratsak adieraziko dizkizu. Bereziki Estatu Batuetara bidaiatzen baduzu, jarri haiekin harremanetan gastu mediko handiak aurreratzeko. Ezin bazara IMA Iberika asistentziarekin harremanetan jarri, edozein osasun etxe aukeratu ahal izango duzu eta ondoren dirua itzultzeko eskatu imamedico@imaiberika.es helbidearen bitartez. 24 osasun laguntza 3 hilabete baino gutxiagoko egonaldietan erabil daiteke eta salbuespen gisa ikasketengatik gehienez ere urte batean. Desplazamendu profesional luzeagoetarako jarri harremanetan zure kooperatibarekin. Munduko herrialde guztiak sartzen dira. Istripu edo gaixotasun bategatik larrialdi bitala gertatzen bada, IMA Iberika asistentziak ez ditu tokiko urgentzietako zerbitzuak ordezten. Lagunaroko prestazioen katalogoko estaldura eta salbuespen berberak sartzen dira. Trafiko istripuen eta kirol federatu edo arrisku handiko kirolen osasun laguntza ez dago sartuta. Lagunaroren webguneko atzerriko osasun laguntza atalean kontsulta ditzakezu zure estalduraren xehetasun guztiak. Gozatu zure bidaiaz!